Egia esan, gutxi gora bera deno dakigu, ez gehala hai esfortzo fisiko handirik iten, orduan ez gehala hai kaloria asko erretzen, hortaz, ba, interesgarria dela, ba, alik eta janari garbienak, kalori gutxikoenak, fresko eta temporadakoenak, betire, integrarena jatia garai honetan. Zinke gomendatuko, janari oso pisutsuak edo grasa asko daukatek janari, janari gorri, oso gauzako ipetsuak dana dakigula gutxi gora bera zer dian. Baitare aurretik prestatutako janariak beti dakatela, asko batza gehiago, asko kondimento gehiago. Ba hori denak, eta gero azukreak, ez? Askotan ba, dena dakago etxean armario goxo bat, ez? Hor, gordez ditugula gure bizio danak, eta pues, hori, gomendatzen dut, alik eta gauza gutxien erostea, gure erosita, hor, baldin bazkago etxean, jani goitugu, zeinek ez daka bizioi, ez? Baina, bueno, askotan erresten du, ez ikusteak eta ez eukitzeak. Eta hori ebitatuko nuke, bai, ba, gauza industriala, jatorri industrialeko likagaiak, ba, boleria eta gauza azukretxo danak, eta gauza koipetxoak eta aurretik prestatutakoak. Ba, eta gaur bizi joan naetela eta pizza ba naetela, ba, ez deitu inoa, txian pizza azkenean, ba, horren bestu denborakin, ez da denak denbora soberan da gaudi, baino ez da begiratzeko edo aspaldin ez ditugun gauza praktikan jartzeko momentu aproposena da iritsi zait. Inkluso umiekin bizi zaten entzako, ba, adibidez, pizza, etxian ikia pizzakin hasi nintzelako adibidea jartzen, ba, kriston abentura izan daiteke. Etxian masain, berdura puskatu, moztu, jarri, jarratu, etxeko etxian dazkaun elikagai, bueno, erosten ditugun, erosketa eta juten gehanean, ja, kontzientzia dut ajun bargea lere ditze zait. Ba, azkenian lista batek beti laguntzen du. Ez alin badak hau listaik erosti ditugulako askoz gauza gehiago. Eta ber, gure harimare zaindu behar dugu. Eta normalian olako pikoteatzeko edo bizioako gogoa sartzeia igual, bueno, bat segun pertsona, batzutan amaiketako ordu nor sartzeak, osalta gero ja aurreago bazkala horretik hortxe edo merinatzeko ordun, edo beste asko gafalduta gero ikitzeu orkusto dei hori, ez? Orduan, babitu, adibidez amaiketakotako, ba, oantxe bertan marrubik, adibidez, daude oso mundialak. Eta, igual, ingenezakean batido, frutazko batido bat, betire urakin nastutzen baldin badeo, kalori gutxigo hartu ditugu esniakin nastutzen baldin badeo baino, esne vegetala baldin bada, ba, beti, igual, behi esni hartzen baldin badezute, eta inkluso osoa baldin bada, ba, hortia egia sartzen erreko zitugun kaloriak. Orduan, urakin inezkeo, ba, askoz, ba, ba, harinagoa dira bat idu bat, ez? Beste bizio ehar goxo bat, bueno, nik bizio kontsideratzen dut, baina da, xerra, hori xerra bat hartu, betire integrala baldin bada asko zobe, azkenean gauza integral guztik, zuntza askoz gehiago dakate, gehiago asetze gaituzte, eta ez dute gauza txuriak azkenean almidoi utxak dira, ez dakate nutrienterik batetik, adenak induzalielako, vitamina eta mineral guztik, eta almidoi utxian gelitzen dira, gunez dute, elikatzen, hortaz. Gauza integralak betire ba, lehen etxio nola esan ba, eto, aukeratu, gauza integralak, eta esaten nintzana. Ba, nogixerra integral batian edo gauden tortaz de arroz, de maiz, nahez duna, noztan genian, aguak ikia dibidez jarri, batzuri pixkatekin dutzita, eta gomazio pixkatekin, izan daiteke pintxo, bizioso, ehar bat. Ola, beste ez dut, horretzatena. Baina beti lehar, iritza zait, ba, bizio momentu eukia horretikan, pixka eta ansiedadei asetzeko gauza oso mundiala dela, fruta bat, pieza bat jatia. Eta gero, zantzazu bizio hori. Eta, errepente, balin badakazu, ba, nire kasun, ba, napolitan da, txokolatezkoa jateko kriston gogua, portu kentatzea, zantzazu fruta pieza bat, pixka eta asetu, eta gero premium txori. Claro, hau noizian behin ikeare, kondimi da, ez egunero, ez, iztela azkenian, kontatzen geha, gure, bueno, ba, azkenian gure digestio aparatua eta gorputzak, sumikatzea, lan gibitea, eta behar ez ditugun azukre eta grasak. Guatuko dugu, dala oso garrantzitsua besteak beste kaltzioan
xurgapenerako edo, 8 horako, eta urte guztin berdeu, baino gertatzen da pixka konprometituta gaudela Euskal Herri, eguzki bidez jasotzen dugu vitamina D asko, eta neguan ez dago mende guztia hondikan. Eta guain gaudela etxian hon biharronekin, hondikan deguzki baino gutxio jasotzen gaukera bat, bez? Orduan nola egin? Nola egin honen aurrian, ze berez egunero 15 minutukin nahikoa izatea. 15 minutuko esposizio horrekin nahikoa izaten da, ba, gure vitamina D beharrak asetzeko edo. Orduan, ba, karo, zer gertatzen da, etxe txiki batean bizidan ba, pertsona batekin, inkluso dakan leio bakarrak ematera jo patilloa. Ez da, ba, oso bereziki oso limitatuta da, bela. Elikagaietan, ez da horren erresa topatzen, baina bai dago askoz gehiago animali jatorriko elikagaietan. Ba, haragiak, arraiak, arraian gibelan olioak, garai batean hartzen ba, frutik gau bakalau, zera, arrautzetan, mantekilan, eta bat luzu bat. Baina, ba, landare jatorriko likagaietan, oraindikan da, murritzagoa da aukera. Eta, esan behar deu, ba, aurkitu ez dara, oza, ez dala, zaila dala, baina aurkitu, egon daitekela. Besteak beste, pues, egon daiteke, oloa edo abena kopotan, eta bai esnian ebai, soja esnian baitare, zereal integral guztitan, azkenian, ba, arroz integral batek, arrozan aliak beak, ba, biltzen duen kapa guzti hortan, zuntzaz gain, vitamina eta mineralez posilla dago. Bere zaki integral hori edo kapatzen duen axal hori, ez? Eta gehiago, vitamina D, gehiago topatu ezakeu, perretxikutan eta antxotan. Adibidez, shiitake, txampiak, hartu ditura, ontsu hartan horiek kontsumitzeko. Eta bestela, eske guzkia, eta derrepente, bazalin dakaz aukerai, elikagai guztien jateko, ba, edo zergatikan, suplementuak ere badaude, txantxetan, vitamina D, anak, ezinak guztietan topatu ezakizunak errez, baina nire gomendia hausalitzatik. Bai, uste zetela azkutzen jatorririk ala ere oso erreixa da, sartzea interneten, eta behidatzia vitamina D aberatxa dian elikagaien listo, pila bat duela.